Vale, buenas tardes pues eh, ahora os queremos presentar un poco el trabajo que estamos llevando en tabacalera con Coa nuestra experiencia y bueno muchas cosas es similar a, a muchos de vosotros y bueno a ver hasta dónde llegamos. Eh comunitatera carpenaguiñes eh, garapenak eta y sin era en esta tabacalera Sorcunza en eta sorkuntza zentro horrek badauka e, sorkuntza liburutegia izendatu duguna ubik liburutegia. Kultur proiektuaren esauherri jar, esaurari jarraituz, ubik ere, e, liburutegiak ere, e, ba, software liberaren filosofia jarraitzen du bere egitas motan. Horrek zerreza nahi du software liberaren filosofia elkarrekin egin, elkarlanean lanean zabaldu e, eta aurrera guztien, aur, guztien artean e, proiektuak elikatu eta guztien artean e, aurrera egin bakotxak bere beharretara egokituz gauzak. Horren aurrean, iritsi momentu bat, nolapait, erabaki behar genula liburutegiaren barruan zen izango zen erabiliko gogoenun e, gestorea edo liburutegi kudatzailea. Irizpide bat bazen sobar librea izatea altzen neurrian ez da rigorrez, baina e, irizpide nagusia bai izan ziren olapait profesional edo irizpide teknikoak betetzea eta horre lan handia egin gendun ikusteko beste proiektuetan zer nolako irizpide tekniko erabili ziren e, kudeatzaile bat aukeratzerakoan. Bi irizpide horiek kontutan izanik emaitza izantza ba koa zela e, lehen estengendun e, lan erraminta. Horren inguruan, 2000 bat, 2000 tarte horretan azinan poliki-poliki honen inguruan lanean eta koarekin lehen pausuak edo lehen urratsak aurrera ematen. 2000 amairuan erabakizanean koa erabiltzea, baita erabakizan izan filmategiarekin partekatzea gure sistema koa. Eta, bueno, ez sare bat, baina bai konpartitzen dugu sistemaren oinarria. Orduan bidea bi biliburutegi bi katalogo ezberdinakin funtzionatzen sistema berdinean. Kojak aukera ematen zuen eta oraingoz ala alari gehalanean. Gero bueno, lehenengo ajusteaetako bat izan zen materialen arabera lan horri desberdinak sortzea. E, bueno, zailtasun bat o praktikotasonera jota, ba, baldin badaukazu material bakoitzerako erabiliko dituzun etiketak bakarrik plan horrian ba, katalogadoren lana asko errazten da. Ordu nor, e, zerrenda txortan ikusten dituzu e, bai gure eta bai filmategiko lan horri ezberdinak. Hizkuntzan aldetikan asko aipatu die gaur itzulpenak eta, eta, eta kojak ematen ditu aukerak, e, bueno, e, bai tabakalera eta bai ubik proiektu hitzak dira, e, gaztelaniaz, euskeraz eta ingelesez egiten degulan. E, ubiken konkretuki katalogazio euskeraz egiten danez, ba, guretzako garrantzi handia zekan intraneta euskeraz egotea. Ordu, bueno, ba, lan horretan jarri ginen, e, baita ere alde publikoa itzultzen hasi ginen, jakin gabe ba, gazteizko Montermoso lan berdina egiten ari zela. Hor, komunitatean e, egotea eta elkarrezagutzea eta jakitea zer beste egiten ba, lan asko horrezten du ere bai. Hor, bikoiztu ingenun lana, baina, bueno, ba, bi, bi itzulpen euskerara e, kanpoko interfazean, e, opakean, e, bai daukagu bueno, gure bersioa eta aukera ematen dugu ikusteko sisteman arabera, bueno, navigazioaren arabera, bakarrik e, navigatzen ari zen hizkuntzan terminologiak. Bueno, eh, izkuntzak oso importanteak ziren ez guretzat, orduan erabaki zen eh, materiak ere iruzkuntzetan sortzea eta gero bere, bere artean lotu. Importantea da hori, ba normalean erregistro batean e, zurgatzen dugunean emate matria bat hirura berean zorgatzen ditugu. Eta e, horrela e, lana errastan erresten da. Gero e, opakean eh nabigazioan e, bakarrik izkuntz batean ikusten da, adibidez. Guk euskaraz nagiratzen ari bagara bakarrik euskarazko materiak ikusiko ditugu, eta ez gaztelaniazkoa edo ingelesezkoa uste dut horrela, katalogoa e, argiago ikusten dela, eta ez da hainbeste betetzen e, materiekin. Gero hori lortzeko, ba, pentsatu dugu, e, zazpi boz zero etiketa sortzea, orduan, Iru etiketa sortzen ditugu gaztelania, euskaraz eta ingelesezkoa, eta gero zazpizero etiketekin behan ikusten duzunez, e, ikusten da e, nola lotzen dugun ba, lan hori errastek, errasteko. E, azideran, e, hori egitea gehiago kostatzen da, baina gero kapturatzean gero askoz errazten errasten da. Gero, e, entitateak ere eta batxarrak e, gauza bera egin dugu. Baina horrekin e, arazo bat geneukan. Normalean goi buru nagusia bakarra da. Ezin dugu e, errepikatu. Orduan e, etiketa lokalak erabili ditugu. Bederatzi, lau, e, bederatzi bat zero e, entitate entzat, e, goi buru nagusia eta bederatzi e, bi zero e, bigarren goi buru entzat. Eta gero batxarrekin e, batean maitzen dira. O, etik, eta bereziak deitzen ditugunak, die, kojak ematen ditu naukeran bederatzietan e, ba, beharren arabera moldatzekoak. Gure kasuan, orain goz irabiltzen ditugu bi hauek, bederatzi lau bi e, dala iten mota eta aukera ematen dula filtratzeko e, ba, bakarrine baituzu ikusi e, maitzetan liburuak, edo bideojokoak, edo ikusentzunezkoak. Eta indeguna da, zerrenda hori garatu guren beharren arabera. Orduan ikusten dezue, ba, zerrenda normalean baino luzeagoa dela. Ordu nein da, erabiltzen degun material bakoitzerako sortu e, definizio bat, be, bare, filtratzeko behar degun arabera. Eta gero, e, bueno, egarren gauza, ointxe implementatzen ari geana bildumak, behatzi bostiro etiketan, berrogei mila registroak baldin badituzu, e, zarata sortzen da bilaketa bateiteakoan nahi edo ez. Orduan, bueno, ematen dugu aukera bilduma txiki hauen mini bildumak sortzerakoan bilatzeko zuk de, nahi dezun materialen arabera. Bilduma batzuk, ba, gazteria, ba, ematen dugu aukera txikientzako materialak bilatzeko, eta igual horra izan mugitzen, ba, bi mila registroen artean, orduan bilaketa askoz garbiagoa da. Adibidez, ba, beste ba da zine maldia, edizioa, experimentala, barruan, ba, bat da autoedizioa, esperimentala, esperimentalan barruan, batez ere ikusentzunezko emaitzak emango ditugu, e, zin experimentalari buruzkoak. Bai, hemen dator, katalo, katalogazioa aregotua, katalogotik aratago esaten deguna edo buruan gendun E, naia. E, gure kezkazen katalogatzen hasi ginenean, alegia e, erabiltzaile bat e, katalogoan bilaketa bat egin eta erreferentzi bibliografiko bat aurkitzen dunean, e, erreferentzi horreri buruz informazio gehiago nahi badu, ba, katalogotik irten, eta e, e, bilatzaile batean bilaketa bat egiten du eta bertatik aurkituko bertan aurkituko du emaitzetan aurkituko du erreferentzi bibliografiko horrei buruzko hainbat informazio, ezta? Da? izan daiteke, bueno, izan daiteke kritika bat, e, filmekin ari baldin bagera izan daiteke trailer bat, izan daiteke Wikipediako artikulu bat edo dena delakoa. Ordun guk lortu nahi genuna zan erreferentzi bibliografikoan informazio hori gehitu eta eraberean e, ditugun erreferentzi bibliografikoen artean nabigatzea e, era aliketa naturalenean. Ordun nolapait lortzea gure erabiltzaileak katalogo erabiltzaileak katalogoan geratzea eta ez kanpoko bilatzaile batera jotea lanen ari denean. E, eta horreri, bueno, gut deitu diogu katalogazioa areagotua. Ara e, Piskat hori da gure gure filosofietako bat hortarako bueno, kontestualizatzeko nola bai dokumentuak, bai edo erabiltzen ditugu analitikak, asko ere aipatu dituzue. Eh? Baina, bueno, hori, ba, aldizkarien analitikak bakarrik egiteaz gain, ba, monografianak, ikusentzunezkoanak eta bestain dokumentoanak ba, dokumentuanak egiten ditugu. Gero, arantzak esaten zuna, ba, dokumentuen arteko loturak egiten ditugu e, eh, kontestualizatzeko eta baitare, katalogoan dagoen guztia ezagutzera emateko eta balioan jartzeko. Adibidez, zazpi zei zei... Zazpi, zazpi, zazpi sortzietik eten bidez, elotura desberdin asko egiteko aukera daukagu, ba, dokumentu bat beste baten oinarritzen bada, dokumentu bat beste baten itzulpena bada eta inbat kasu. Eta baita ere, sarean dagon informazioa e, lotzea erregistroaren barruan, ba, egiten dugu sortzi etiketan, etiketan bidez, aukera maten digula URL aktiboak sartzeko, eta gunai nahi degun bezala identifikatzeko e, enlaze hoiek, nora, nora aramango gaitun esateko. Adibidez, ba hori bai, hor lortzen dugu Wikipediak eta bar kasua adibidez, arrugaz daukagu, adibide bezala, bi, nik, arrugaz bilatzen badet, bi registro lortzen ditudia, dia, jabadakit, bi dokumento daudela, izenberdinarekin, berdinarekin, eta iten deguna da, erabiltzaileari esan zergatik, ez, zer da hemen. Ba, komiki bat, komiki horretan e, oinarrituta film bat egin zan, eta e, nabigatu dezake dokumentu batetik bestera. Sartzen bana, izliburuaren registroan, fitxan, hortikan jo naiteke pelikulara, pelikulaen beste bi lotura aurkituko ditut, liburura bueltatzeko edo beste liburu batea joteko. Eta hola, ba hori, buz lehi horresango bezala, hasta el infinitu ja, ima ja. Eta punteroak erakusten zituna, arrugaz, bueno, e, ba, filmaren wikipedia dakagulotu, eta bai gazteleraz, baita ingleses ere, filma finitiko fitxa, kritika bat, e, webgune bat dauka pelikula horrek, eta trailerra kasu honetan. Bai, eta orain lanean lantzen ari garen beste kontzeptu da lizentzien arabera edukietara iristeko filtro eta aukera. E, hau da, e, edukiak e, Creative Commons bati imaditugu, badakigu, hoiek estekatu eta edukiak bere osotasunean kontsultatzeko aukera badaukagula. Bai, e, liburutegiaren espazioaren barruan eta baitare kanpotikan inork kataloga kontsultatzen badu ere. Kontua da, guk e, etxeko repositorian baditugula hainbat eduki e, copyright direnak eta URL baten bidez lotzen dituguna gure katalogora. Orduan kontua zen nola egiten dugu filtrori Espaziotik kanpo, etxetik, edo, nolabait, eh kataloga konsultatu eta eduki hoiek nolabait filtratzeko, nolabait hoietara esiristeko. Eta horre, ba, beste garapen bat egin dugu filtrori lortu alizateko. Kasu horretan, e, eraikinean barruan gaudenean badauko eduki osotara iristea bai e, katriz komos edo kopierra ibalima dira e, digitalizatuak balima ditugu, baina kanpotik konsulta egin ezkero, ba, e, diren horretan, ba, esan tentzaigu, E, e, jantzeitez irekitzen degunean, eski, e, jantzeitez liburutegira eta bertatik konsultatu al izango dezu. Ezta? Bueno, eta da, komunitatera, koja komunitatera igo duguna. Orduan, e, itzulpenak ditugu, e, amabian, e, iru puntu lau eta iru puntu zei testuak, e, Euskaraz e, itzuliak, eta gero, am, am, 2000 bostean, iru amabideen itzulpenak. Dena daukago, e, opaka eta e, liburu in interfaza. Gero, e, iturri kodea e, ezin dugu oraindik igo e, normalean validazioa egin behar dira kojatik, ko, ko komunitatetik eta orduan e, ezin dugu oraindik igo baina bai igo dugula e, jitean repositorioan e, denak e, euskaragarri izateko Bueno, ba, oraingoz eta irekin irekitzen dugun bitartean, hau da, e, aurkeztu dezakeguna eta bueno ba edo zen galdera, zalantza edo baldin badezue, ba hemen gaude. Mila esker denei.